Ordezkaria Xabier Arregi Iparragirre alkatea eta Irene Gartzia Palacios zinegotzia, nire ezkerretara Oiartzungo ordezkaria Neritza Arbelaitz Sarasti eta beratzean Jesus Leonet Elizegi alkatea eta Hernaniko udalaren izenean eratzean Kore Etxeberria Tolosa zinegotzia eta nineu Luis Intxospe Arzamena alkatea. Sententziari dagokionez, azaldu behar duguna da epaitegiek arrazoia eman digutela. Izan ere, San Marko Mankomunitateko 2014ko aurrekontuen aurkako helegitea aurkeztu genuen eta epaitegi ezberdinetatik bere bidea egin ondoren Espainiako Auzitegi Gorenak arrazoia eman digu. Eta ondorioz, San Markoko 2014ko aurrekontua baliogabetu du. Errekurtso hura, 2014an, Usurbil, Pasaia, Lezo, Astigarraga eta Hernaniko udalek jarri genuen. Momentu hartan, 2014an, atezateko sistema martxan genuen herriok. Mankomunitatearen irizpideek nabarmen kaltetzen zituztelako, eta oraindik ere kaltetzen dituztelako irizpideak berdina dialako, gehien eta hoberen birziklatzen ari ginen herritarrok. Mankomunitatearen irizpideien arabera, egun ere esan bezala horiek erabiltzen ari dira, birziklatze tasa handiena genuen udalerriak ari ginelako ordaintzen, hondakinak bereizteko ahalegin txikiena egiten ari ziren eta egiten ari diren beste udalerriak. Eta orain, Espainiako Auzitegi Gorenak irizpide horiek legez kanpokoak direla ebatzi du. San Marko Mankomunitatearen 2015ko, 2016ko eta 2017ko aurrekontuak ere errekurrituta daude eta logikoena da horiek ere baliogabetzea 2014ko irizpide berak erabiliz. Orain, Eneritzek azalduko dizue zein testu ingurutan jarri zen errekurtsoa eta zeintzuk diren mankomunitatearen irizpideak. Garai hartan, 2014an, Denis Itxaso zen, gaur egun Gipuzkoako kultura diputatua dena, San Marko Mankomunitateko lehendakaria. EAJak, PSek eta PPek gintako akordioari esker. Hainbat herri, lehen Luxek esan duen bezala, hondakinan bilketa baliabide propioekin itxen nahi ginen. Eta mankomunitateei ordaindu beharreko irizpideak ez zian horta egokitu. Ondorioz, herri guztiak gastuak aeskote ordaintzen genituen biztanlerian arabera. Herriak jasotzen dugun zerbitzuan arabera inbeharria. Irizpide horien ondorioz, esateko, 6 udalok gure hondakinak biltzeak eragiten zituen gastuaz gain, beste udal batzun garaiatan Donostia, Urnita, Errentila eta Lasarte, bilketa gastuak gure gain hartzea behartu gintuzten. Gure tarifa nabarmen zamatuz eta kaltetuz. Hala, Hernaniko herritarrak zegokilena baino 114.000 euro gehiago ordaindu behar zituztela estimatzen dugu. Pasaiak 93.000 euro gehiago. Oiartzunek 60.000 euro gehiago, Lezok 35.000 euro gehiago, Astigarragak 30.000 euro gehiago eta Usurbilek 3.000 euro gehiago. Gue herria eta herritarren mesedetan, orduko udalagintariak aurrekontu horiek errekurritzea erabaki zuten. Eta erabakia 3 urte gero etorri badare, pozteko modukoa da. Orain ikusi beharko da epai hau nola ezartzen den. Mankomunitateak nola kitatzen txun 6 udal hauekin ditun zorrak. Eta bar. Gainera, 2015, 2016 eta 2017ko aurrekontuak ere errekurrituta daude eta ikusteke dago nola ere egiten duen epai honek auzibide honetan. Gogorarazi nahi dut, Oiartzungo udalake errekurtso bera dula auzibidean, beste udalerrian egoera bera delako Oiartzungoa. Nola nahi ere, aurrera begira jarri nahi dugu eta publikoki adierazi gure prestasuna 2018ko aurrekontuei begira adostasunak lortzeko. Tasa tarifak eta ekarpena kalkulatzeko irizpideak
berraztertu eta egokitu egin behar dira. Oinarrian dago gakoa. Praktika onak saritu nahi ote diren edo ez. Hau da, gaikako bilketa eta birziklatzea saritu nahi diren edo ez. Eta zentzu horretan, gaur hemen ordezkatuta dauden udalon jarrera argia da. Herritarren praktika onak saritu egin behar dira. Eta txarrak zanbatu. Eta irizpide horrek gidatu beharko luke San Markoren aurrekontua. Hondakinen kudeaketa jasangarriaren printzipioek gidatu behar dute tasa tarifen ezarpena. Ez baita posible, 80ko gaikako bilketa egiten dugun herriok, beste herriek bezain beste edo gehiago ordaintzea. Injustua da erabat. Eta irizpide horiek gainera eskala guztietan ezarri beharko lirateke. Kudeaketaren ziklo osoan eta estamentu guztietan. Hain zuzen ere, helburu horrekin bilera eskatuko diogu, oraintxe bertan San Markoko zuzendaritzari, bi gai lantzeko asmoz. Batetik, sententzia honen exekuzioen nondik norakoak adosteko, eta bestetik 2018tik aurrerako aurrekontuak hondakinen